azkenaren ertz batek maitia eman dizkit egun onak gure leiotik. Zaldi eroaren tirak atera dit eguneko lehen irria daloit. Gure aita sarean eskelak leitzen dabil gaztain ondoak imatzen jarri aurretik. Adaskak betiko kutxan gorde dizkit sugar hau guztiz inoiz itzal ez dadin. Plater jartzeko esan ditamak egon gelan bazkalduko dula. Txakurrak bere ferekak eskatzen dizkit egunero gerratik itzuli banintz bezala da. Zerbait sumatuko zuen behar bada. Hogei arte zenbatzen ikasi du iloak, zenbat urte dugun galdetu digu gaur. Zenbat urte da hori osaba zenbat. Ta galdiak hartu ditut maitia, bi aldiz pentsatu gabe.